Munduko herri desberdinetako topaketak antolatu okei. Gastronomia, ipuina, kantak, jokuak, hitzaldiak, kultur ezberdinen arteko elkarbizitzarako ekitaldiak antolatu. Herriko festek antzerriko kulturen inguruko ekintzak antolatu. Elkarguneak sortu, parkeak, jolaslekuak jende ezberdina sozializatzeko. Gurekin bizi diren atzerritarrak euskara eta gure kultura ezagutzeko ekintzak antolatu. Euskara ikasteko ekintzak merkeago edota jarri atzerritarrentzat. Modu batera da bestera, kanpotik eta honetakoa gara. Eta ikusten dut hori, gehienetan hasten dugula. Agian zuentzat, klaro, zuen hemen jaio zarete, eta zuentzat, horietarra izateak gozan normala da, ez? Baina, hori, hasten dugu gure jatorria askotan,